izaten jende normal azkenean da kirola egiten ez dutenak beste aukera bat ikutzea, ez? Azkenean muskulazioko salak eta crossfit ere bai modan jarri zana ere bai eta olako kirolak mota ondo daude, baina esan digun, pixkat errexago, piso gutxi egin, taldeka lantzea eta bakoitza bere ritmoarekin. Orduan hasi ginen ideia horiekin, pisua, adibidez. Gu erabiltzen dugun pisua asko gutxiago da eta egiten dugu ariketak erresa dian. Orduan orokorrean hori da pixka desbentasuna. Gero baita ere, olako jende kirola egiten duena edo ez egiten duenak, azkenean zailtasun gehiena da hori, ez? Pixkat kirola zaila baldin bada, bai ez naiz apuntatzen. Pisu asko erabiltzen da, igual ja mozten ez pixka bat, ez jutea. Orduan hemen lortu genuen pixka bat hori kentzea, ez? Beldur hori kentzea. Betiko gimnasia, ni oso garbi egiten beti. Betiko gimnasia da, sentadilla, besoko flexioak, orain gaur egun material pila bat daude, material berri pila bat daude, orduan egiten duguna da hori, una gimnasia basika. Betiko gimnasia. Gero baita ere OCR, oztoporen lasterketak, hori modan jarri da pila bat ere bai, eta gure garaian, nahiko pionera izan ginen, hemen Euskal Herrian izan egiten, holako probak, eta hasi ginen pixka bat estrukturak jartzen eta rampak eta sokak ikusten dizun bezala jostailuak, parke bat bezala. Orain Jairos ere bai, beste modalidade bat. Beti gaude adi amese dago merkatuan eta modan jartzen dian kirol motak eta gure terrenoa ekartzea, eta hori, momentuz funtzionala, OCR, Jairos. Azkenin hainbeste mota daude, kirol mota daude, spinning, aerobik, egirek eta triatloiak, ondo egiten bezaizu, hoi da honen, azkenian, ez? Orduan, gimnasia funtzionala egiten duguna da oso basikoa, edo zein pertsonako, orduan, hoi beti hona dago. Eta da ariketak eguneko gauzak egiterakoan, balio zaizu, ez? Pixka bat, hori, indarreko lana, harina egotea ere bai, gorputza pixkat indarra aukitzi, erosketak eramatea edo eskaiak igotzeko, ez? Egunetako gauzak egiten dugunak, forman egotea. Orduan, zein da honena, zein dakakoa, hori, gustatzen baizu eta izentia botatzen baizu eta gaina giro honean eta hori, hori da azkenean formula magika. Asko aldatzen dugu entrenamentuak, egunero aldatzen dugu zirkuitoak, orduan, nahiz eta ariketak antzekoak izan, beti aldatzen dugu. Orduan, rutinak desberdina dira, egunero. Zaila da, gurentzako, monitorentzako, azkenien ideiak eta imaginazio asko behar da, baina bestatetik bazkidentzako eskertzen da pila bat, ez? Entrenamendu desberdinak izatea. Hemen adibidez parken dakagu, orduan hori egiten dutenean, korrika egiten dugu kalean, da beste puntu bada. Normalean kiroldegitan eta deporte de sale ditzen den bezala zaude gune batean, ogela batean, eta hemen atatzen kalean, orduan, hori askatasun hori ere bai eskertzen da pilo bat. Entrenamentua badaude entrenamentu batzuk anaerobiko diala, edo gehiago anaerobikoak eta beste batzuk aerobikoak. Orduan, nasketa hori nintzat dago sekretua, ez? Bitatik egitea. Gu dakagu junior taldea, deitzen dugu horrela, azten geha 5 urtetik aurrea. Zer nire txipa hasiatik oso garbi neukan, elkarte bat bezala ikutzea denetatik. Eta denontzak izena jarri genuen bortako. Orduan gaur egon da gizon bat 60 urtekin. Tarte hori ez da itzaigu importanteena azkenean, niretzako importanteena. Azkenean bestean bukatzen zera pixkatia 30 tarteko elitekoak ez, beti daude gazteak eta sasoien daudenak, baina niretzat gumeak klabea dira eta adinekoak ere bai. Azkenean nire izmoa zen, pertsona hori, eta nire familia ikusten duen, nire arrebak adibidez, zean kirolariak. Nire amaztare, zaten dugu, Eta zergatik ez dute kirola egiten. Kiroldegi batea jutea, ja arropa jantzea, ja pega bada. Azkenean bakotza dakagu gure keskak eta gure historiak barruan, ez? Eta edo potolo dienak, edo pentsatzen dutenak ez dute balio kirola egiteko jende pila badago, orduan zaten dugu, jende hori aukera eman behar dugu, ez? Piskat kirola egitea, kirola oso ona da, hori garbi duerik gabe, ez? Hasieratik garbi neukan, hortako zan, horlako perfila, jende perfila horlako izan bastan. Eta ni oso garbi egiten dut jendearekin, bizi behar da. Kirola importantea da, baina ez da gauza bakarra. Gero horreka mantendu behar ere bai. Ondo jan berdezu, baina pintxo bat azagardo bat jatea oso ona da ere bai, egin ezazu, neurri batean. Orain dago sesio gehiagi, ez? Kirola edo zea kirolaria eta goiko mailakoa eta dietas estrikta edal, edo zea un baldarras que no des nada, orduan tarte bat dago. Nik kirola egiten dut, parranda egiten dut ere bai, eta bitatik egin behar da. Bizitza oso beretsa da, bakarrik gauza bat egiteko,